Bai, Euskal Herria bildutika beti esan dugu en, eskubide guztiak guztientza defendatzen ditugula eta maila horretan en, ere behaien eskubideak izan badituzte. En, paro bitartez presoek dituzten eskubide hoie kurratuak izan dira sistematikoki, maila horretan berri hona da en, gaurko hauziak en, ematen duena ezagutzera, azken batian honek bi, bi, bide irekitzen dituelako, batetikan paro dotrina aplikatu zaien presoiek guztiekiko en, mina erreparatu beharko da ezinbestian eta bigarren maila batian en, estatuek ere erreflexio bat egingo dute horren aplikazioak en, gizesku urraketari dagokionian presoen urraketari dagokionian ere ekarri duen ari begira. En, ausiak, bide ematen du urratsak ematen jarraitzeko Euskal Herriak etengabe aldarrikatu izan duen en, normalizazio eta bakegintzarako idean mailaurretan Euskal Herria bildutikan berri ona da sekula etzalako aplikatua izan behar paradotria inolako momentutan baldinetan giza eskubideen aplikazioa defendatu nahi izan